Aristian aipatu dugun bezalaxe, gaur hemen bisitari handia dugu, Julio Soto, Nafarroako bertsolari txapelduna. Egunon, Julio? Egunon, kaixo. Eta zorionak. Eskerrik asko. Larunbat arratsaldean izan zen, jokatu zen finala handia, Elizondoko bastan pilotalekuan, mukuruz betea zegoen, ezta? Eta hortxe lehia gogor xamarra izan zen? Bai, lehia beti da gogorra. Zure buruarekin egiten duzunetan eta zesanik ez beste batzuekin egiten duzunetan. Final oso politatera zela uste dut eta maila handia egon zen ez holtzan, bai, borroka ere arren neurrikoa egin behar izan zen. Eta hirugarren aldiz, beraz, irabazi egin duzu, Nafarroako txapelketa. Julio Soto, 27 urteko gaztea, bertsolari gaztea, zaki zure aurkezpena egiteko gorritiarra, iruindarra, hor beti zalantzak izaten ditugu. Non bizi zara zu orain? Bizi, astez Iruñan bizi naiz. Eta gero asteburutan, 15-16 urteak arte Gorriti eta Irurren artean pasatzen dituen, Irurren ere aitaren herria da. Eta azkeneko 6-7 urteak Gorritin gehiago egon izan naiz Irurren baino, lagunak eta bertakoak dauzkat, eta berso mundua gehiago lotu izan hau beti Gorritira, eremu euskaldunagoa derako. Orduan horregatik beti esan izan du ni Gorritiarra naizela, baina egia esan Iruña, Gorriti eta Irurre arteko bide hortan nabil. Ikasketak hemen Iruñan, San Fermin ikastolan lehenbizi. Hori da, bai. Eta gero ja ingenieritza, nekazaritza egin zenuen, ezta? Hori da, bai. San Ferminen 3 urtetatik 18 bitarteko tarte hori, eta gero hemen Iruñako, Nafarroko Unibertsitate Publikoan ingenieritza tekniko bat egin nuen, eta gero Gasteizen Euskal Filologia bat. Eta orain, zertan zabiltza? Bertso ez, aparte, noski? Orain, kapa deitzen dioten master hori egiten, irakasle izateko aukera ematen dizun masterra egiten, orain bukatzeko bidean daukat, eta hortaz gain, bersotan eta hitzen munduari lotutako gauza txikitxoekin. Bai, beraz, irakasle izateko gogorik bai? Ez daukat egia esan halako fantasia hondirik irakasle izateko, baina bai, behin filologia ikasita, gaur egun kapik ez baldin baduzu nahiko bide motxa daukazu aurrera, eta behin jarrita egin behartzela ikusi nuen, eta gero ikusiko da ze non bukatzen dudan, baina momentuz ez daukat irakasle izateko halako horik. Hori da, orain kontua da ateak zabaltzea, ez da? Bai. Etorkizunari begira eta gero ikusiko. Dena den komunikatzaile ona zara, irakasle ona zinakezu? Ez dakit komunikatzaile ona nahi zen. Ematen ditut, orain ere berso eskola batzuk umeekin, ez dauzkat asko, baina aurten ere 3 berso eskolatxo ematen ditut, eta gustora sentitzen naiz gaztetxoekin. Egia da, bersoa dela ematen dudan materia, orduan ere erosoago sentitzen naiz, eta gertukoago sentitzen dut, baina, ez dakit nire irakasle noa nahi zen, edo izango nintzateke, baina behintzat bai gustora sentitzen naizela umetxoekin eta gaztetxoekin. Bai, eta guazen komentatzen ongiro ditzen bazaizu larunbat arratsaldeko finala handia. Aurten finalak eta txapelak eta, imaginatzen du zuretzako zapore eta esan nahi berezia izanen lukela, ezta? Goratuko dugu duela gutxi urtarrilearen bukaeran zure anaia txikia hiltzela, ezta? Horre autoistripu batean. Eta, gaia atera zen noski atera beharrekoa eta besteak beste bat zure azkeneko agurrean berari eta familia osoari, ezta? Eskini baitzenien txapela. Bai, aurtengo txapelketa egia esan, nahiko, berezia baino garratza eta mikatza eta, adjetibo negatibo asko duna izaten ari da. Ez txapelketa bakarrik, txapelketaren aurrea eta tamalez ondoren luze bat. Baina hola etorri zen txapelketa, istripua gertatu eta bi astera, eta, zalantza asko izan ondoren parte hartzea erabaki nuen, eta enaiz damutzen egia esan, ze, bilabete hauetan bersoak lagundu dit, esan izan dut elkarrizketaren batean, baina zutik mantentzen lagundu dit bersoak ere. Eta orduan, emozio asko bizi izan ditut holtza gainean, bai finala ordenetako saioan, finala erdietan, eta zer esanik ez larun batean. Eta bai, azkeneko agurra, berari
berari kantatzeko gogoan eukan, txapelarekin izan, txapelari buruan izan gabe ere, eta, bueno, bersori baino gehiago txapelketa osoan zehar eta final osoan zehar sentitu dut bion arteko zerbait izan dela, oso gertu sentitu dut anaia eta bueno, espero dut aurrerantzean ere ala izango dela, baino egia da bai, nahiko mingarri zaidala gai honi buruz hitz egitea eta badakit hitz egin beharra dagoela eta aurtengo finala ez dagoela ulertzerik gai honi lotu gabe, baino bueno, holaxe ekarri du bizitzak eta etorri demezela hartu behar. Uneukegarriak izan ziren noski hor sentituko zenuen ere bai, ez? Publikoaren gertutasuna eta berotasuna. Bai, oso lehendabiziko agurretik sumatu nuen publikoa oso gertu neukala, holtzari aurretik ere sumatzen nuen, bai bersokideak, bueno, antolatzaile eta laguntzen zeuden bolondres guztien berotasuna sentitu dudan bezala, bueno, aurreko txapelketako saioetan, eta egunerokan sentitzen dudan bezala, baina bai jende aurrean jartzen zarenean eta alako zerbait dagoenean tartean, alegia berso final bat dagoenean tartean, bersolariak berotasun hori sentitzea, babes hori sentitzea, oso garrantzitsua da. Olako gauza bat pasa izan edo ez izan, baina bueno, olako gauza bat dagoenean tartean, are eta gehiago eskertzen da berotasuna, eta nik, bueno, eskerrak eman besterik ez daukat jendeari, denon artean, bueno, lortu genuen egun hortan. Eta hemendikan aurrera zer? Orain berriro txapelduna zara, ofizialki, behintzat, Nafarroko bertsolaririk handiena, oberena, eta imaginatzen dut konpromiso gehien izanen duena ere bai. Zer esan nahi du txapelduna izateak? Txapelduna izateak ez du bereziki ezer esan nahi. Nik uste dut esan nahi duela, esan beharko lukela behintzat, arratsalde hortan 15, 18, 20 bersoietan zu izan zarela bersolaririk oberena ezakit, baina bueno, gehien asmatu duena. Nik uste txapela horri lotu behar zaiola. Askotan badugu joera txapelak mitifikatzeko eta txapeldunak estralutar batzuko alira bezala marrazteko, eta ez da beste munduko ezer. Bueno, arratsalde batean bersotan besteak baino pixka bat hobeki edo zuzentxeago egin duzu, askotan detaile minimoak izaten dira, eta beste garrantziari gabe eramaten du nik. Egia da urrengo, bueno, ez dakit bi urteetan edo zenbat denboran, agian konpromiso gehiago izatea egokitzen zaiola txapeldunari, baina, bueno, nik gustu handiz egiten ditut egia esan horrelako gauzak, eta konpromisoiek izan bersoari lotutakoak, izan beste konpromiso batzuk, nik uste dut finalean gauden 8 bersolariek eta iritsiz garenak ere, o iritsiz direnak ere gustu handiz egiten diren gauzak direla. Bertsogintzak gaur egun ze toki du zure bizitzan? Bersogintzak toki oso garrantzitsu bat du, baina bueno, atzo Berriako elkarrizketan erantzun nuen bezala, izan da garai bat bersoak toki zentral bat izan duenan ere bizitzan, kasik bersoarentzat bizitzen nintzen edo denatzen bersoa eta nire kezka guztiak eta lan indar guztiak ara zuzendurik zeuden. Eta zorionez, azkeneko urte terdi hontan lortu dut, edo bueno, lortzen ari naiz behintzat, zentralidade hori kentzea bersoari. Oraindik oso toki garrantzitsu batean dago, eta nik uste dut beti egongo dela toki oso garrantzitsu batean, baina saiatzen ari naiz zentralidade hori ez ematen bersoari eta beste gauza batzuei ematen dela familia bezala edo lagunak edo beste arazo handiago batzuk. Oxigenatu egin behar da, ez norberan mundua. Hori da, askotan obsesionatzen gara personak, ez da, gu bersoarekin bezala, bueno, berdin du kazetari bat elkarrizketekin edo futbolista bat baloiarekin, baina, bueno, askotan bizitak erakusten dizu beste gauza batzuk egon behar dutela zure epizentru hortan, eta ez baldin badaude, normalean deskuidatu egiten dituzu egon behar luketen horiek, eta nik badaukat penatxo hori, urte tarte batzutan gertatu zaidala despistatze hori, eta orain uste dut lortzen ari naizela bersoari dagokion tokia ematea, baina bueno, nik uste dut ez dela sekula bukatuko nire buruarekiko borroka hau, eta beti izan beharko dela kontziente hontaz,
baina aurten behintzat pozinago hein handi batean lortu delako. Eta afizioa ikaragarria, aretoak beteta, lehengo eguneko finala aipatu dugu, baina egia esan edozein saiotan ikusten da publikoaren eta publiko gaztearen harrera ikaragarri ona da. Orain hemen Nafarroan esate baterako bi urtean behin egiten da bardoen txapelketa moduko hori, taldekako bertso txapelketa, eta horrek ere arrakasta handia. Esan daiteke modan dagoela bertsogintza hemen Nafarroan gazteen artean? Bueno, ez dakit modan dagoen, esango nukenik gazte jendeak ere oso pozik hartzen duela bersoa. Iristen da bersoa jendearen gana, eta badu, bueno, gaitasun hori bersoak, mapateko gauza bat delako, eta badulako magia, ez nuke esango diferente bat, baina, bueno, ez dakit. Badu zerbait berezia bersoak, ez da. Orduan, horrek denak laguntzen du euskalgintzari lotutako jende asko erakartzera. Eta bai, gaur egun osasun oso honean dago bersoa eta bersolaritza Nafarroan, eta bat berso zaretasuna. Gainontzeko eskualdeetan gertatzen den bezala, Nafarroan ere pixkana gora dijoa bersozalearen kopurua, pixkana baino gehiago esango nukenik pauso handiak emanez, eta oso garrantzitsua da, zuk esan duzun bezala, gazte jendearen gana iristen ari dela. Ze, azkenan, euskerak eta orokorrean gauza guztiek etorkizuna gazten esku izango dute, ez da, baina gure hizkuntza zahar honek gazte asko berritu. Hori da. Julio Soto, benetan plazer ikaragarria izan da zueben izatea, berriro zorionek, zure txapela berri honen gatikan, eta hurrengora arte izanen da. Mil esker.